bideojokoen inguruan festival bat antolatu dugu. Ez Euskadi mailan baizik eta internazional maila baten. Helburua hasiera baten zen festival honetan sariak banatzea, hau da, bideojoko onenak saritzea, eta horren inguruan sortu ditugu 3 erakusketa, gero zona ezberdinak bideojokoen inguruan, saila ezberdinak jorratuz. Guk uste dugu hori dela bidea, batez ere lanean ari diren, amaterrak diren guzti horiei, irten bide on bat izan daitekelako, honetan jarraitzeko, eta azken finean bideojokoa krisian ez dago. Eta orduan guazen alde hori jorratzea, eta ikustea bai ze alde pedagogikoa duen 42 osotara, estatu mailan ez, baizik eta internazional mailan esan dizudan bezala, eta jendeak aukeratzeko orotara 17. Ditugu 6 sari, bat hemengo jendeak ematen duna, badago ere euskal bideojokorik onena saritzeko beste atal bat, baita musika hoberena dekona, baita orokorrean 6 saila ezberdinak, danak berriak, ez daudenak merkatuan, eta hoi da, agian suerte pixka batekin ateako direnak, eta hoi gure helburua da, horiek bultzatzea. Bertan ikusi zaituztegu, hemen J Fuego, bateriarekin, gitarrarekin. Esan behar zuek, bateria normala jotzen badakizue edo? Nik ez. Kepak ikusko baindu, barrengo luke, baina ez dakigu bateria jotzen. Hau azkenean kontu da, ordu pilo basa zitugula hemen, orduan azkenean praktikakin. Ez benetan ez da bainetako bateria jotzea bezalakoa, baina bateria jotzearen gauzerik hurbilena da. Eta gainera jolasak errestasun piloa jartzen zizkizu. Orokorrean zuri gustatzen zizkizu bideojokoak bizitza normalean? Bai, baina ordenagailukoa naz ni. Bai, Xboxak eta ez ditut ondo menperatzen. Zertari jokatu duzue? Futbolean bakarrik edo beste zerbaitetara? Bakarrik hau, jolasak. Gero gehiago ikusiko dugu. Adibidez hemen zientzia eta teknologia, hor arte eta musika, hemen gorputza eta baita gorputza heziketa, beste atal baten badaukagu ezagutzaren inguruan ere beste atal bat, eta azkenian ere denok jolasteko, ume txikientzako zatitxo bat edo ataltxo bat, baina ez beraie bakarrik baizik eta ere euren gurasoekin. Ikusten zaitugu bertan, joko bitxi batetara jokatzen, ez? Bai. Zeri buruzkoa da joko hau? Egia zan orain txasinaz eta oraindik ez dakit ziur, baina letxeak emateaz, baina. Barbaroak eta gazteluak konkistatzeak eta... Beraz ezen duen ezagutzen joko hau, ez? Nik Xboxik ez daukatetxean eta ia ez dut jolaztu inoiz, así que... Eoplay festivalak izan duen harrera, benetan ona da. Egunero jende asko etortzen da, asteburutan batez ere. Eta jaialdi honetara etorri zara, ez dakit, agian jende gehiago egotea aurreikusten zenuen? Bai, ni hauekin etorri naz, baina hauek hasi dira rock banda jolasten eta deskonektatu egin dute, así que ni zeo zertan saiatu beharko. Beraz, etorri zara lagunekin, eh? Hori da, bai. Hau da lehen aldiz, Bilbon egiten dena, jaialdi hau, bideojokoaren inguruko jaialdi hau. Ez dakit, nola ikusten duzu, kanpotik behintzat itxiru oso samarra dirudi. Ez dakit zuek bideojoko saleak zareten ontzat, nolako kalitatea ikusten diozuen? Kuriosoa da, dena den hori jokoetan eta apurua sarota gauden ontzat, apur bat igual motz geratzen dela. Azken finean, hau dira, lau jolas daude, eta orduan azken finean jolasak ezagutzen dugun ontzako, etorri
ikusi ditugu aproba jolastu eta azken finean hori kuadrilan etortzeko ondo pasatzeko, arratsalde bat emateko, ondo egon daiteke. Eta etorri zarete bertara, bideojokoaren jaialdi hontara, espero zendutena zen, zer espero zenduten etorri zaretenean? Oso ondo dago. Aizu, eta bertan, konsola guzti hauetara sarbide izateko, uste dut 2 euroko prezioa daukatela. 3 euroko da sarrera, bai. Eta nola ikusten duzu prezioa? Ondo oso, ez da bat ere garestia, oso ondo dago. Osea, arratsaldosa pasatu dezakezu hemen, umeekin etorri eta jolastu, eta ondo dago. Agien izango lehenengo aldia delako, baina gauza gutxi berri ala eskintzen du kurioso. Hori eskinean dauden dantzatzeko dik izan ezik. Orduan, nik espero dut hau lehenengo edizioa izategatik dela, eta suposo dut aurrerago gehiago baldin badaude poliki urtez urte hau ja hobetzen joango dela, horientzat espero dut. Eta, hortaz gainera ere badaude zenbait ekitaldi, hitzaldiak, tailerrak, zuek etorri zarete soilik jolastera, ez? Guk ez genekien ekitaldirik zegoenik, baina, zapatuan dirudien ez egongo da dantzasko zehozer eta etorriko gara ikustera, berba da. Ondo egongo da. Hau galdetu dugu beste batzuetan, eta esan digu, bideojoko ez da teorizatzeko beren inguruan, bideojokoa da soilik jokelasteko. Jolatuta punto, ez, ikusteko ere balio du. Hau da, suposatzen dut zapatuan dantzarena izango da etorriko direla profesionalak edo, dakiten batzuk utxienez eta egongo da ondo, espero. Zuado zauden, orokorrean bideojokoetara jokatzen duen personak daukan perfil horrekin. Persona violentoarena eta guzti hori klitxe bat ez da edo? Nik ez nuke esango violentoak garela, baina pizkat frikiak behar bada bai. Hauek ikustea baino ez dekozu, osea... Lagunak bertan ikusten ditugu, orain jango gara haien gana, baina J Fuego hor musika sortzen, telebisto oso persuasiboak gara. Baina batez ere jende gaztea, perfila hori da, baina ume asko ere etorri dira, eta batez ere eurekin guraso asko, baina gurasoak ere dia jolasten. Orduan hori guretzat ona da perfil hori azkenian zabaltzen dalako, ezta? Zuek sentitzen duzue friki etiketa hori badaukazuela zuen gainen? Hori da gaia bastante kontroversia handia sortu dena gizarte honetan, eta besterik gabe, ez dut ere horri buruz hitz egin zen da azken finean, hori lio bada. Bakoitzak gauza horri, bakoitzak interpretazio bat ematen dut, orduan azken finean oin ez da gauza garrantzizko iruditzen hori. Nolain erabilera on bat, baita non aurkitu informazio gehiago ere, eta jakinda, errealitate bat dela, biolentziarekin erlazionatuta dauden bideojokoaz badaudela, gu saiatu gara bilatzen beste ikuspuntu bat ere egon badagolako eta importantea dalako gainean. Badago beste klitxe bat, bideojokora egotzen duen persona bakartia dela, gurasoak askotan oso kezkatuta daude. Ken finean ikusten dugu zuek lagun artean jokatzen duzuela jokoan, eta zuentzako bideojokoa bera dela sozializazio elementu bat, ez? Bideojokoa dira momentu horretan dauden gauza asko bezala, sozializazio tresna bat izan daiteke eta era berean aislazio tresna bat. Eta hitzaldiak ditugun hitzaldien artean bi konkretuki gai hori jorratu behar dute. Sozializazioa eta ikuspegi pedagogiko bat ere, ez? Gu horretan horre egin nahi dugu indarra asko hori ere holan dagolako. Eta horregatik konbendio horietan ere esaten dugu importantea dela, ze jakin badakigu, baina ez dago gaizki gogoratzea, hobeto dela saiatzea edo lagunekin jolastea, edo zure seme-alabekin jolastea. Azken finean, hemen askotan jendeak kexa asko egite ditu jolasak eta hori terribela da. Eta azken finean arazoa ez da jolasaena, arazoa da jolasari ematen zaien utilitateena, gauza asko zela. Mundu honetan, azken finean hori erresponsabilia da, edateana bezala. Askotan jendea edate ditu patxaran para bat hartu eta txispazo hartzen du eta primera pasen du gaua. Beste datu botila oso hartzen du eta gero gaizki bukatzen dau. Arazoa askotan ez da alkoholarena. Arazoa tipoarena ez dela oso kontzientea egiten duena. Jolas hauekin berdina da. Olakoak egitea esfortzu bat ere suposatzen du, esan dizudanez laguntza handia izan dugu,
Bilboko beste enpresa eta instituzio batzuek lagundu digute eta oso importantea da, baina, bueno, baloratzen ari gara, benetan erakargarria izan daiteken urtero egiteko edo 2 urtero egiteko. Bilboko Alondegian gauden, nazioarteko bideojokoaren jaialdi honetan egia esan giro izugarri ona dago, lan egiteko leku izugarri latza da, izan ere dibertsio gunea da hau, eta nik erreportaia bukatutzat emango dut, eta divertitzera joango naiz.